Niz abalik egin izan egin zaitu niz, abalik elkartea Navarraldek kontaktatu gintuan, hau eantolatzen altzen ez, amiko zen, Donapaleon, beraz, 1600-ko gertakarien lau egun garen urte muga horren ospatzeko jardunaldi bat, eta beste gauza batzu, eta beraz, urte guzian izan gira programa honen antolatzen, ez da lehen aldia zen, eta 1912-ko 500 garen urte mugare ospatu ginuen, 2012-an hemen deskonkista eguna antolatu behin ginuen, antolatu behitzen eta hemen berean, bon, behaz, da ginuen harremana, eta garuzeko pesta geraren onduan, xafla bat ezagri zen orduan, horreta azteko, garuze herria, 1912-ko gerla hortan, anexio gerla hortan, herria izan zela garuzeko herria. Behaz, guretzat, horre handia da, nunbait gauza honetan parte hartzea, ohore eta denbora berean egibide ere, egibide bezala hartzen dugu gure historiaren arra ohoitaraztea, arra bizitzea, gisa hortan. Nolazbait, Nafar Erresumak bataila galdu zuen, nunbait, eta bataila galtzen dituzenak, desagertzen dira historiatik. Baina, gu ez gaitu galdu horreino Nafarroak, behaz hor gira berriz ohoitarazteko eta bizitzeko. Donapaleon egitea ontsa heldu da, Charlesek eganduen bezala, zen hemen zen azken kapitala administratiboa, beste kapitala historikoak beti hor dira, baina hemen munera eta ositegia eta parlamentua hemen biltzen zen. Behaz, egun bat urtez eganen dugu, uste honta eta zazpitik eta seminasi egin dugu, eta gero ere, orain no, zubire notasunaz behitzen bere ala galdu. Eta untsa heldu da Donapaleon egitea, eta untsa heldu da ere bideak etxe honetan egitea, zenta etxe hau komentua izan denetik, eskualegi guziko jendea bildu baita beti danik hemen, azken urteak arte, betean dugu, Nafarroa zabaleko eskualdun guzietarik izan dela hemen, bizitzeko eta kurutzatzeko eta jindirenak beti hona. Eta behaz, nunbait historiaren jarraipen bat bezala ikusten dugu ere egun hori hemen egitea.